pasa dira ikusi ez dudanetik, familiak alegin zuen txikiegia nintzen ni, distantziak ez urratu haien ganako maitasuna, nire familia baita nire bihotzean dagona, baserriak besteak gaude. Zeinen ongi! Nola ez ba? Sorpresa polita da. Gustatuko zaigu ziur egon bidaia egin dute baserriraino ta gu gara oraino etorri garenak Euskal Herrira bidaia ta gu gara oraino etorri garenak Euskal Herrira bidaia. Tantxonek orain hurrengo urtetan uste dut behintzat bakarrik ez duela berriro utziko arreba. Ez da pentsatu ere!